50 urte dira gure herriaren etorkizuna markatu zuen bidegurutzetik. Zergatik? Efemeride honek markatu ditu Espainiar estatuaren eta gure herriaren zati honen azken hamarkadak. Duela 50 urte egin zen Franco. Franco bai, frankismoa ez. Egunetik gauera, frankista ziren horiek demokrata bilakatu ziren. Komunikabideak, alderdi politikoak, oligarkia ekonomikoak, indar armatuak, egitura judizialak, el Correo Español Franquista, el Correo Español Demócrata, el Tribunal de Orden Público, Audiencia Nacionala. Auzitegi frankistak urtarrilaren lauan itxi zituen ateak. Ez asmatu, noiz sortu zen Audiencia Nacionala, urtarrilaren lauan. Gaur egun, Espainiako burtsako IBEX 35eko enpresa importanteenek frankismotik jan zuten. Juan Carlos Borboikoa ere frankismoaren oinordekoa da. Frankok berak izendatu zuen errege. Diktadorea, ohean zela, hilzorian, eskutik heldu eta honakoa esan zion. Lo único que le pido es que preserve la unidad de España. Eskatzen dizudan gauza bakarra, Espainiaren batasuna mantentzea da. Funtsean, Frankok berak esan zuen bezala, todo ha quedado atado y bien atado. Dena lotuta eta ondo lotuta geratu da.